Andreo, kontuak ateratzera goaz. 15 minutu bakarriko izteko 8etarako, bai. Kontuak alegia, bai, matematikak egitera goaz. Baina, tranqui, matematikak modu dinamikoan ere egin litezke eta horretarako daukagu didan, estatu mailako matematikorik onenetako bat. Sari hori eman diote behintzat bere gradu amaierako lanagatik. Dani ez eizabarrena, egunon. Aixo, egunon, bai. Opa, ongi etorri tirara. Dani, ez du ezurrik esan, ez du kamaitu duzu matematikako karrera 9,72ko notarekin, edo? Bai, hori da, bai. Zuk ikasi duzuna da matematiken karrera. Matematika puruak deitzen zaien bezala, ezta? Bueno, bakarra dago, matematika puru aplikatu dana delakoa matematikako gradua izena du. Zuk haunditan zaizan nahi duzu, matematikaria edo, Dani? Haunditan, bueno, bai, esango dugu, ezta? Matematikaria, ez du gaizki sonatzen. Bai, Dani, posible da pertsona bati matematikak gustatzea? Nola ez, jongoton, bai. Bai, Bai, zuri beti Danik... Ai, es que ni hain nintzen txarra, que las cogí un paquete, izugarria, bai. Baina, zuri beti Danik gustatu izan zaizkizu matematikak? Nei bai, egia esan ni beti guztai bili naiz, eta, bueno, horren zorra, matematikako karrera egitea esatu nintzala, eta, bueno, ondo aukeratutan ikuste. Eta zergaiti diogu hainbesteko mania baldin eta gustatzez bazaigu? Zergaiti du hainbesteko prentsa txarra matematikak? Pena bat da, prentsa txarra ukitzea, ze egia esan, osea, kriston garrantzia dauka. Eta pena bat da, nik uste problema dela, eskolan zehar, matematika erakusteko modua ez dala egokia, ez da, azkenen matematika ikastea mundu guztiak daukaburun badala, ez dakitze formula luze ikastea, edo ez dakitze bat zenbaki memorizatzea, eta ez litzateke hori izan behar, ez da, izan behar litzateke ulertzea egoera baten nola erabili formula hori eta formula hori zergatik betetzen dan, eta gero formula hori behar bada, erabiliko deu noski, baino ulertzea zergatik eta ez bakarrik erabiltzen. Osa, metodoa da, faiatzen duna. Nik uste baiet, ez dakitzein dan hoi konpontzeko modu ikerrexena, hoi egia esan horretako barita magikaik nik ez daukate, baina iruditzen zaizu igual eskolan nola erakusten digute matematika horrek badaukala eraginak erokok matematikarekin daukagun harreman horretan, ez da? Argi dago. Behar bezain ona. Jendea teatzen bada eskolatik esaten matematika zailako gustatzen, oso txarra zalako, jongozenek esan duen bezala, eta kontua da, ez da, bizizte, jendeak esateu matematikan oso txarra zala, matematika ez dakinen, esan nahi dut. Ez da gutzen ez dugunean, baina hori da, gizarteak daukan, nolabait, estigma bat dauka matematikak gizartean, ez da, eta gizarteak horreta bultzatu iteigu. Eta pena bat da, ez litzateke hola izan behar. Zuri, Dani, orain matematikekin zer egitea gustatuko litzaizuke? Ja, karrera bukatuta, nora bideratuko duzu, zure ibilbidea? Bueno, ni momentu honetan doktorego tesit bat prestatzen nahi naiz. Bilbon, bide, esango izet de paso, Bilbon dago zentro bat dala nahiko punteroan estatu mailan eta internazionalki ere baita, eta izena du, nola izango litzateke, matematika aplikatuen euskal zentroak. Vale, gazteleraz izango da noski. Inglesez dauke izena da. Bai, Center for Applied Mathematics. Bilbao, Exhibition Center. Matematika Exhibition Center. Eta bertan ari zara doktorego tesia prestatzen? Bertan nahi naiz, bai. Badakigu tesia zeren inguruan izango den edo, Dani? Tesia, bueno, a ver, esplikatzeko pixka komplikatu egitez nahi beti, ze da matematika teorikon, ez da? Da, analisi matematikoa izena duen alor baten, eta, bueno, hola, esateko nola bait da, ekuazio diferentzialakin gora eta bera, nola bait. Baina bai, matematika teoriko nahi. Zuk matematikako karreraren nota 9,72 izateko, ze aritu zara orain arte ikasi eta ez duzu beste ezer egin, Dani? Ikasi, baina karrera eta mundu guztiak nik uste ikasi duela, ez da? Bai. Zake normal esan nahi duzu, ez da? Ikasi behar da noski, baina ez eta izan bezala. Norbait karrera baten sartzanen ikasi eta besteik ez dauka. Eta bueno, nik ez dut esango gutxi ikasi etenik, baina ez dut esango ez da... bizitza hortan joan zaizunik. Nola, hoi da. Bizitza hipotekatu duzunik. Eta lehen aipatu duzunez gizarteak oraindik ere badauzkala hor arantzatxo batzuk matematikekin, eta zuri orokorrean zer esaten dizu jendeak galdetutakoan. Zer ikasten duzutanik matematikak? Zer erantzun jasatzen duzu bueltan, Dani, normalean? Eta normalen bueltan izatea, exactas? Eta nik bai, exactas. Ez dakit oraindik jendeak...
Bai, beti daukan plusa da, exactas, bai. Jendeak daukan izena, ez dakit nondik datorrek, nik uste garai baten karrerako leizenako zula, edola. Baina, bai, graciasko iten nahi. Bai, neri askotan ateratzen zait teorikaz. Teorikaz, bueno, bai. Bakoitzak bera, Dani, zer da zuk matematikei eskerri ikasi duzun gauzari politena? Begira ze galdera egin dizudan, Bai, komplikatua. Nik beti, eta komentatzen naitegea karrera atea deun lagunen arten taola, nik uste, bueno, a ber, noski matematikako karrera egitezunen, matematikako ezagutza pila bat lortzezu, ez da nola ez. Baina nik uste, askotan beste karrerak ikaste ditun jendearekiko daukagun faktore diferentziala izan daitekela, nolabait, era ordenatu baten pentsatzen jakitea, da, razonamendu logiko batzuk jarraituta, konklusio argi batea edo konklusio behintzat zentuzko konklusio batea iristeko gaitasun hoi. Eta hoi... Esan bukatu lasai. Eta esan nahi nun, hoi, gero matematikako karrera egiten jendea, ez da beti, esan dezagun, exactamente matematikak dian zeozerekin lanen iten nazten, baizik eta igual, aztea dauka ekonomiako edakitzer, edo banku baten, edo enpresa informatiko baten, eta horre eta garrantzitsua da, jakitea, dauzkazun herramientak edo dauzkazun hipotesik erabilita, konklusio logiko batzuta iristea, ez da gauza triviala. Ja, baina, ze gauza polita, lanerako ez ezik esan duzu, oroar bizitza hobeto ulertzeko ere balio duela horrek, ez da? Balio du, bai. Zer, esan duzu matematikak oso praktikoak direla, guk adibidez gure bizitzan benetako errealitatean zertan erabiltzen edo zertan aplikatzen ditugu matematikak naizetako konturatu ez dani? Nik hemen, dauzkat beti hola, adibide pare bat, hola, prestatuta, galdera gona da baita matematikak bere mereziduen lekun jartzeko nola baita, ez da? Jo, adibidez, dago alorra, ez da, bueno, alorrak izena du, kriptografia. Bai. Kriptografia, segurazko mundu guztia, pues, sanatuko joitzak, ez da? Osea, kriptografia. Mezu bat bidaltzea, modu izkutu baten eta seguru baten. Honekin pelikula oso politu bat ere egin da dago, ez da? Enigma eta... Enigma, bai, bueno, pues, claro, horrekin zer ikusia dauka. Garaian oso importantea da. Bai, hoixe da, si eske, helburua da azkenen. Nik bidali nahi dut mezu bat. Bidali nahi diot norbaiti, eta norbait horrek jasoteko gai izan behar du, baino, erdibiden inorrek, jo que se, pues beste ejertzitoko soldadu batek. Hori harrapatu gabe, ez da? Hori da, espiek ezin dute harrapatu, eta harrapatzen badute, harrapalezakete, irratin bidez, ezin dute ulertu. Hori da. Ez da? Baina jasotzaileak izan behar du gai ulertzeko, noski, bestela jai daukau. Vale. Orduan, gerrako adibide hau eta hola, oso politia da, baina, igual, justo guri eguneroko bizitza momentu hontan, zorionez. Horrendik ere pakean bizigaren ez da, eskerrak? Hoi da, baina adibidez, jargaitezen interneteko egoera baten, ez da? Interneten bidaltze dia datuk, milioika eta milioika segunduro, ez da? Baina edozein kasutan, ni sartzen naiz, eta erosi nahi dut ez dakitze produktu, ez dakitze dendatan, nire kreditu txartelan bidez, eta hor nire datu bankariok bidaltzen nahi naiz. Eta bidaltzen nahi naiz nire klabea txartelana. Eta bidaltzen nahi naiz nire DNI-a, eta ez dakitzer, ez da? Datu pila bat. Oso importantea gainera, eta oso intimoak direnak. Eta datu horiek, segurtasun minimo batekin bidali behar diaz, ez dut nahi inorrek jakitea, nire banku kontuko edo nire txartela erabiltzeko gaitasuna eukitzea, ez da? Bueno, hortako erabiltzen da, zifradu batzuk, ez da, kriptografia erabiltzen da, eta adibidez gaur, algoritmo famatunetakoak izena du RSA, eta hori dago, guztiz oinarrituta zenbaki teorian, hau da, matematikako alor oso konkretu baten, eta hori dia, horrenatzen daudenak dia, oain dela, ez dia matematika moderno, esan nahi dute, osea, oain dela 200 urte aterazian teoremak, gaur egun erabil daitezke, interneten ibiltzi ganen, eta jo que se, ez dakit nun erostea deunen azkeneko mobila edo, modu seguru baten erabiltzeko. Beste erabatean horrela kaleko bizitzan da horrela matematika erabili ahal izan duzu, por ejemplo, imaginatu, larun batean zagardotegia dut, baina gero ongi egon nahi du gaueko 8etan, ez dakit norekin topatuko nahi zelako, orduan utzi behar dut edatetik ez dakit horrelako kalkuloetan? Hor
nahi gabe matematika erabiltzen egia, claro. Bueno, bai, horreiten nahi gehat pixkat el cuento de la vieja, eta... El cuento de la vieja. Hombre, matematika praktikoa da hori. Matematika praktikoa, bai, mira, beste egoera bat ola jongotonek esan duna pixkat, esan dezagun eguneroko bizitzan, ba, izatea, jute zanen kuadriakin zoze afaltzea nola gaitea, 8 pertsona, eta kontua denok batea eskatezu, eta matematikoa, aber, ze mata bakoitzai, eta zea morrua emateiten noi. Bai, denak zuri etortzen dizkizu. Bai, Denak zuri etortzen dizkizu, kontu guztiak zuri bidaltzen dizkizu. Eta, kriston injustua da. Eta zuk horrelako kalkulak egiten, me llevo una, eta horrelakoak egiten dituzu, edo hori ja beste... Edo mobileko kalkulagailu ateratzen duzuzuk. Ez, benetan, baino eske beida, osea, nik beti hau da beste gauza bat, matematikoi buruz daukaun orokorren iritzia, edo gizartea daukan iritzia, matematikarik ezkea kalkulagailuk. Vale? Osea, eukide zala mundu guztiak argi, matematikok dakigu iten 3 gehi 2 bost, eta 30 zatizazpi ja liatu itekea. Hori da, bai. Gainerako lurtar guztiak bezala. Gainerako mundu guztia bezala. Kalkulagailua da kriston inventoa. Vale. Ba, jarraitu matematikak hain erama joan zure bizitzan aplikatzen, eta suerte mendik aurrera ere, Dani ez barrena. Vale, bai, eskerrik asko. Venga, zer bat zu ezagutu izan eta zorionak. Vale, gerarte.